Lehenengo txandan esan dudan aritik, egin dezakegun gauzariko hoberena da hezkuntza komunitateari utzi lanean, urteetan egiten ari den lana egiten jarrai dezan, eta horretarako bitartekoak eta babesa eskaini, punto, gehiago ez. Eta gaur hemen agerian geratu den bezala, guztiok hemen zintzilik ditugun etxeko lanak egiteari hasi. Hemen oso adituak gara lesioak ematen, baina gaur garbi ikusi da, ez garela, gai, lehen aipatu dugun empatiaren, elkarri entzutearen, errespetuaren ariketa egiteko. Eta egiten dakigun gauza bakarra da, lekzioak eman eta pilota beste esparru batzuetara bideratu gu soluzionatzeko gai ez garen gaiak soluzionatu ditzaten. Eta hemen, hainbat taldek fanatismoaz, dogmatismoaz, sektarismoaz, manikeismoaz hitz egiten digute. Askatasunaren izenean, demokraziaren izenean, gorrotoa eta mendekua besterik ezartzea erakusten ez dutenean. Badirudi, batzuen helburua gorrotoa eta mendekua ezartzea dela. Lehenengo eta bigarren mailako pertsonen kategorizazioa ezarriz. Garaile eta garaituena. Baina nora goaz horrela? Hori da desberdinen arteko elkarbizitza? Hori da askatasuna? Hori da demokrazia? Ze demokrazia? Iruditzen zait, lehenik eta behin, ikasi beharko dugula pertsona guztiak errespetatzea. Eta sufrimenduarekin ez jokatzea. Ez jokatzea, eta justu horretaz hitz egiten ari diren alderdiak, azken hilabetetan garbi ikusi dugu urteetan, biktimekin, sufrimenduekin, egin duten erabileraren, instrumentalizazioaren ondorioak jasaten ari direla. Eta horrek ez dio laguntzen, bakeari, giza eskubideei ateak irekitzen. Eta hemen garbi dagoena da, eta oinarrizkoa da, guztion giza eskubideak errespetatzen ez ditugun bitartean eta defendatzeko gai ez garen bitartean, gauza gutxi dugula egiteko. Baina lasai, ze okurritzen zaigun gauza da ikastetxetara bideratzea. Ze bideratuko dugu guk ikastetxetara? Eta lehen esan dudan bezala, iruditzen zaigu arduraz jokatzeko garaia dela, hemen guztiok ditugu gure motxilak, guztiok ditugu gure iraganak, bota dezala kulpatik libre dagoenak lehenengo harria, baina garbi dago ditugun bitarteko guztiak baliatu beharko genituzkela hitz egiteko, elkarrizketari bide emateko, hainbestetan aipatzen den kritikak, autokritikak, hausnarketak egiteko. Askotan, asko hitz egiten duguna, baina gero egunerokoan guztiok hor, lehen esan dudan bezala, zailtasunak ditugunak. Gizatioa arroi asko zailtzen zaigun ariketa baita. Baina, aukera bat daukagu, legebiltzarrean bitarteko asko ditugu eta baita legebiltzarretik kanpo ere, horietako bat ponentzia da, eta ez luke izan behar hemen aipatzen den gela ilun hori edo bukaerarik ez duen sako hori aktibatu beharko litzateke, hitz egin behar den guztia hitz egiteko, kritikatzeko, baina ez soilik hitz egiteko eta kritikatzeko, baizik eta adostasunak ere lortzeko, bestela gaizki ibiliko ginateke. Eta horrek ez du esan nahi ere, bien bitartean, eta ponentziak irauten duen eta aktibatzen den bitartean ere, beste foro batzuk erabili beharko genituzkela gehiago hitz egiteko eta adostasunetara gehiago iristeko. Eta, ez dakit, aspaldi, orain dela neko 8 urte hezkuntza komunitatetik kanpo nago, baina lehen, sarritan, irakasleek ikaslei esaten ziren, zerbait gertatzen zenean gelan edo, hausnarketa txokora, edo pentsaleku txokora. Segurazki gaur hemen, irakasleren bat edo ikusten egongo balitz, guztioi, hausnarketa txokora edo pentsaleku txokora bidaliko gintuzke. Eskerrik asko.